morning and welcome. Egunon, eta ongi etorri ekitaldi honetara, goi mailakoa, antolatuta, Eusko Jaurlaritzak antolatuta, RL ekimenaren aldetik Fabian Zulek naiz, Europako Policy Centerreko kidea. Aztertu egingo dugu ze eginkizun potentziala duten eskualdeak Europar Batasunean, beti ere testuinguru politikoari begiratuz, eta baita ere zegokitasuna duen etorkizuneko Europarekin. Eta zilegitasuna, eraginkortasuna, eta baita ere nahi bat aztertuko dugu, eragina izan nahi baitugu Europako politikan eskualde hoien aldetik. EPC txosten bat prestatu du gai honen inguruan, eta Eusko Jaurlaritzak eskatuta. Eta Alison Hunterrek aurkeztuko du aurrerago. Orain izlari bakoitza aurkeztuko dut, eta esku hartzen ondoren aukera izango dugu galderak egiteko publikoaren aldetik. Edozein komentario iruzkin baldin bat duzue, galderaren bat baldin bat duzue, mesedez, idatz dezakezue txatean, eskuineko partean, pantailan, eta iruzkinen bat baldin baduzu, edo galderaren bat pertsona jakin batentzat, mesedez esan norentzat doan galdera, eta galdera horiek guztiak bilduko ditugu, iruzkin guztiak bilduko ditugu, eta gero aurrerago espero dugu erantzuteko gai izango garela, hasierako esku hartzen ondoren, eta galdera erreguen ondoren egongo da ekitaldiaren parte bat non entzungo dugu hainbat eskualdeen iritzia. Eta eskualde hoien ordezkari gisa, barkamena eskatu nahi dizuet aldez aurretik, auskera batzuk behar bada ez ditudalako modu egokian egongo ze hizkuntza asko erabiliko ditugu gaurko ekitaldian, baina ez gaitezen hasierako ekitaldiekin, eta lehenik eta hemen Eusko Jaurlaritzari eman nahi diot hitza, RLG ekimenaren aldetik, lehenik eta behin, lehendakari entzungo dugu, Inigo Urkullu berak du hitza. Hau da, hitz egiteko gogoz gaude. Agintariok, jaun Andreok, plazer eta ohore handia da niretzat talde agurgarri honen aurrean Europar Batasunaren etorkizunari buruzko RLG ekimenaren eta lehendakari nauen gobernuaren asmoak partekatzea. Bereziki eskumen legegileak dituzten nazioek eta eskualdeek Europa eraikitzeko prozesuan bete beharko luketen eginkizunari buruzko ideiak eta proposamenak. La iniciativa RLG surge en 2018. RLG ekimena 2018an sortu zuten Europaren aldeko bokazio egiaztatuta zuten eta integrazioaren aldeko konpromiso hartuta zuten eskualde batzuek. Une hartan 6 gobernuk jarri genuen abian ekimen hau egiaztapen batetik abiatuta. Europar Batasunean estatu konposatuak eta eskumen legegile eta politiko zabalak zituzten estatuz kanpoko gobernuak zeudela. Horixe izan zen Franz Timmermans Europako batzordearen presidente ordea buru zuen subsidiariotasuna, proportzionaltasuna eta legeak hobeto egitea task force lantaldeari egin genion ekarpenaren zentzua. RLG ekimena sustatzen genuen eta bertan parte hartzen genuen gobernuok Europar Batasuneko erakundei proposatu genien honako hau. Ekimen legegileak dituzten eskualde eta nazioekiko elkarrizketa egituratu eta sistematiko bat hastea. Europar Batasunean erabakiak hartzen zuzenean parte hartzeko aukera emango digun gobernantza eredu berri bat inspiratzeko. Gure planteamenduaren inspirazioa 2002-2003ko Europar Konbentzioan une hartan Europako Parlamentuko kide zen Alain Lamassoure jaunak egindako ekarpena zen, bereziki agurtzen dut hemendik. Horrela planteatzen zen Batasuneko eskualde elkartua, estatusa sortzea aztertuko zuen lantalde bateratzea. 2001ko maiatzean, Europaren etorkizunari buruzko konferentziaren aurkezpenean beste aurrera pauso bat eman genuen.
Une hartan, Europako nazio eta eskualdeetako 16 gobernuk, Alan, Austria Garaia, Azoreak, Austria Beherea, Balearrak, Karintia, Katalunia, Korsika, Euskadi, Flandria, Madeira, Piemonte, Salzburgo, Tirol, Valentzia eta Vorarlberg izenpetu genuen RLEG gutuna. Eta konferentziaren lehendakariei bidali genien. Lehenik eta behin konferentziaren organo plenarioan ahots propioa izatea eskatzen genuen. Europaren etorkizuneko garapenerako funtsezko politika publikoen kudeaketan gure ezagutza eta esperientzia jasotzeko asmoz. Bigarrenez, goi mailako eztabaida bat antolatzea eskatzen genuen, 2 helburutan aurrera egin ahal izateko. Maila anitzeko gobernantza eraginkorrean oinarritutako eredua eta eskumen legegileak dituzten eskualdeak behar bezala sartzea Europar Batasuneko arkitektura instituzionalean. Berretsi genuen gai honi buruz hausnarketa irekia eta zintzoa egin bertzela Europaren etorkizunari buruzko konferentziaren esparruan. RLEG gutuna izenpetu genuen gobernuok eraldaketa politikoaren funtsezko eragilea gara. Eskumen zabalak ditugu eta batasuneko milioika herritarren konfiantza dugu. Europar Batasunak aurrez aurre dituen erronka berberekin partekatzen dugu konpromisoa. Desberdintasunak murriztea, ongizate estatuari eustea, migrazio mugimendua erantzutea edo arrakastaz aurre egitea transizio ekologikoari, demografikoari eta digitalari. COVID-aren ondorengo susperraldiak eta elkarrekin aurre egin beharko diogun eredu sozioekonomikoaren eraldaketak gobernu maila guztien lana eta lankidetza eskatzen dituzte, bakoitzak bere eskumenen esparruan. Ezinbestekoa da erantzunak maila anitzeko gobernantza eraginkorraren bidez antolatzea, eta gobernantza horrek herritarren parte hartzea bermatu behar du, eta Europar Batasuneko lurralde eta herrien premia eta errealitate desberdinak aintzat hartzeko aukera eman behar du. Laburbilduta, legitimazio demokratikoa baino ez da, berebiziko garrantzia duen gaia izanik Europaren etorkizunerako interdependentzia estuen eta subiranotasun partekatuen espazioa baita, azken batean Europar Batasuna. Fase berri bati ekitea proposatzen dugu. Azken hamarkadan, estatuz azpiko enteak batasunaren arkitekturan sartzeko bideak apenas izan du lekua Europako agendan. Egia da, gobernu maila guztiok ekarpenak egin behar ditugula eta elkarrekin lan egin behar dugula gure batasunaren etorkizuna zehazteko. Baina batasunaren ezaugarria beti izan ohi da eskualdeekiko itsutasuna deitu izan dena. Zoritxarrez, politikak zentralizatzeko joera areagotu baino ez da egin azken hilabeteotan. Lurralde guztientzat ikuspegi bakarra ezartzera jotzen duten politiken bitartez. Da continuidad a una eta orientazio horrek jarraipena ematen dio dibertsitateari muzin egiten dioten inertzia. Ez dute oihartzun handirik izan, eta horrek hausnarketa egitera bultzatu behar gaitu. Hain zuzen ere, pragmatismo handiagoz aurrera egiteko, proposamen zehatzagoak eta eraikigarriagoak planteatuz alegia. Europako integrazioaren erantzunkideak gara, eta proaktiboak eta proposatzaileak izan behar dugu. Europako herritarren arteko kontratu soziala berrantolatzeko eta integrazio prozesuan sakontzeko beharrezko adostasunak indartzeko esperientzia, gaitasuna eta legitimitatea ditugu. Así las cosas, desde el gobierno vasco defendemos... Gauzak horrela, Eusko Jaurlaritzatik aldezten dugu eskualde konstituzionalak Europar Batasuneko erabakiak hartzean ainguratzea bermatuko duen eredu instituzionalizatu baterantz jo behar dugula. Proposamen hori jasota geratuko da RLEG ekimenaren adierazpen politikoan. Adierazpena KOFOEre lehendakariei bidaliko zaie eta bertan aldarrikatzen dugu eskumen legegileak dituzten eskualdetako gobernuok esperientzia politikoa, finantzario eta teknikoa dugula kasu askotan batasunaren agendako oinarrizko alderdiei lotuta dauden politika publikoen garapenean.
Eberen politiken zikloan gure parte hartzea zabaltzeak datu hobeetan, evidentzietan eta lekuko errealitatea ezagutzean oinarritutako Europako politika lantzeko aukera emango luke. Gainera, batasuneko politikak diseinatzean eta implementatzean ikuspegi espezifikoagoa eskualdeetako errealitate ezberdinetara hobeto moldatua izaten lagunduko luke. Ikuspegia, bottom-up ikuspegia indartzea ari gara. Europar Batasuneko ekimenen lurralde dimentsioa bideratuz. Batasuneko erakundeek kofoea herritarrei ahotsa emango dien prozesu parte hartzaile zabala izateko planteamenduaren aldeko apustua egin dute. Ederto bada, agerikoa da eskumen legegileak dituzten eskualdeetako herritar asko sentitzen direla euren lurraldeetako gobernuekin eta planteamenduekin estuki lotuta. Europar Batasunaren legitimitate demokratikoarentzat eta erantzuteko gaitasunarentzat erabakigarria da beraz, eragile horiek prozesu politikoan erabat sartzea. La iniciativa RELEG puede y debe desempeñar un papel clave en determinar la dirección de avance del proceso de integración. Reiteramos nuestra disposición a contribuir al futuro de la Unión y a trabajar... Berresten dugu Europar Batasunaren etorkizunean laguntzeko eta estatukideekin eta Europako erakundeekin batera lan egiteko prest gaudela. Aurrera egin behar diegun erronka konplexuei erantzun eman ahal izateko prozesuak eta politikak zehaztu eta sartzeko. Zehazki honako proposamen hauek planteatzen ditugu la creación de un foro eta kofoek aintzat hartzeko aurkeztuko dira. Erakunde arteko foro bat sortzea, aginte legegileak ditugun eskualdeok ebeko eskualde elkartu gisa, Europar Batasuneko erakundekin erregulartasunez partekatu ahal izan dezagun, aholkularitza eta ezagutza ona. Seguimiento estratégico del diseño y desarrollo del proceso legislativo. Ebeko prozesu legegilearen eta politikoaren diseinuaren eta garapenaren jarraipen estrategikoa. Arretar berezi eskaini ahal izango litzaioke, Europar Batasuneko mailan hitzeko gobernantza sistema bere helburuetarako zenbateraino den egokia monitorizatzeari, eskumen legegileak dituzten eskualdeak erabat sartzeko eta bekuntzak proposatzeko gaitasunari dagokionez. Políticas específicas en las que... Identifikatzea RLEG ekimenak zein politika espezifikotan froga dezakeen hoiek formulatzen eta abian jartzen laguntzeko eta prozesua optimizatzeko jakintza eta gaitasuna. Horrela, sarlitezke Europako seihilekoari buruzko eztabaida, lurralde inpaktuaren ebaluazioa, prospektiba eta erregulazio hobea. Eskumen legegileak dituzten eskualdeek eurei eragiten dieten lankidetza indartuetan parte hartzeko aukera aztertzea. Proposamen hau lerrokaturi dago 2019ko otsailaren 13an Europako Parlamentuak lankidetza indartuari buruz onartu zuen hitzarmeneko xedapenak ezartzeari buruzko ebazpenarekin. Gure adierazpenean jaso den bezala, aldizka elkartzen jarraitzeko eta Europar Batasunaren esparru instituzionalean maila anitzeko gobernantza eraginkorra sustatzen lagunduko duten lerrokatze estrategiko berrien egokitasuna aztertzeko deia egin nahi dizuet. Gaur, gure artean ditugun bezalako pertsona ospetsuekin eta aditu taldeekin lankidetza sareak indartzeko deia ere egiten dizuet, gure hausnarketetan eta proposamenetan sakontzen jarraitu ahal izateko. Reclamamos altura de miras a la COFOE. Asmo bikaintasuna eskatzen diogu COFOEri pandemiaren eta horren ondorioaren erronkei aurre egiteko, bizimodu jasangarrirako transizioa egiteko eta demokrazia liberala eta gobernu deszentralizatuak herritarrengandik hurbil daudenak aldezteko. Era berean, erabaki politiko ausarta ere eskatzen dugu eskumen legegileak ditugun eskualdeo konfiantzazko bazkide gisa jarduna ahal izan dezagun, eraikigarriak baikara eta Europako politiken arloan aurrea hartzeko. Eta baita ere eztabaidatzeko eta deliberatzeko, inbertitzeko eta legeak egiteko dugun gaitasunarengatik nabarmentzen baikara. Konpromisoa, erantzunkidetasuna eta egiten jakitea eskaintzen ditugu. Zinez eskertzen dut European Policy Centerren laguntza. Zinez eskertzen dut agintari guztien parte hartzea, bai eta RLEG ekimeneko partaide diren eskualden laguntza ezin baliotsuagoa ere.
denok batera lagundu dezakegu denona den Europa honen etorkizuna sendotzen. Muchas gracias por su atención. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko esku hartze honengatik oso garrantzitsua baita eta proposamen zehatzak egiten baititu jakiteko nola erakarri botere legegileak dituzten eskualdeak Europako etorkizunari buruzko konferentzian. Eta orain Alison Hunterrek du hitza berak landu duen txostena aurkezteko. Egunon. Eta mila esker, Fabian. Yes. You can. Thank you. Good morning. Egunon. Eta eskerrik asko. Goiz honetan, ekitaldi honetan parte hartzeagatik. Alison Hunter naiz, aholkulari eta azterlanen arduraduna naiz Kofoen eta Europako Policy Centeren eta eskertzen diot Eusko Jaurlaritzari enkargatu egin digulako azterlan hau eta parte hartu dugulako eskualdeen azterlanetan, beti ere botere legegileak dituzten eskualdeetan eta baita ere erakunde eta Europar Batasuneko erakundetan. Hainbat gardenki ditugu. Aurkezpena laburra izango da, baina espero dut errepaso txiki bat egin ahal izango dudala. Galdera funtsezko bat dago. Azterlan honetan hemen planteatzen dunana. Ea posible den ea legin kolaboratibo eta eginkor bat lege ekimenean lagunduko digun murrizten ze distantzia demokratikoa dagoen herritarren artean eta politika artean. Eta urrengo partera pasa aurretik esan behar dizuet harreman oso estua dugula defizit demokratikoaren artean eta baita ere gobernantza multimailaren artean. Azterlanak erakusten du oso ikuspegi zentralizatzaile bat dagoela gaur egungo egoeran. Eta hori hainbat aldetan ikusten da. Hor egonda batzordeari buruzko ikuspegi bat eta baita ere adibide batzuk erakutsi dute horiek, esate baterako auzi global batzuk daude, segurtasuna, defentsa, horredanak erantzun funtsezkoa eskatzen du blokaren aldetik, eta horregatik autonomia handiago bat eta subiranotasuna handiago baten eskaera egiten da, eta Europar Batasunak ere bai krisiaren aurrean. Hori ekitaldi zentralizatzaile bat izan zen. Hor badago oinarri bat. Eta horrek eragina du beti ere herritarrengat, erabaki horietatik kanpo daudelako. Eta baita ere horrek subsidiaritate printzipioetan du eragin Europar Batasunean. Eta ez dira kontutan hartzen nola horrek duen inpaktua eskualde urrunetan. Herritarrek normalean ez baldin badira beren babesarekin hartutako erabakiak, ez dituzte aldezten. Hori ez da egia eskualde guztientzat, baina norabide zentralizatzaile hau bai dela erronka handi bat eskualdeentzat. Botere legegileak dituzten eskualdeentzat, batez ere kontutan hartuta ze eginkizun duten eta bere erantzunkizuna. Eskualdeak azterlan honetan bere zapuztea adierazi zuten eta baita ere zurruntasun bat atzematen dute Europako batzordeari dagokionez. Ze eskualde hauek hobetu nahi dute politika eta baita ere ze finantza erabakiak hartzen diren Europar Batasunean. Munduan badago pertzepzio bat etxeko auzitan ez zela berbezela erantzuten eta espektatibak sortzen zirela ulertu gabe nola eskualde RLG-ak zer egin dezaketen bere erantzunkizunak betetzeko.
Eta beraz horregatik pertzepzio dago, gero eta handiagoa badago, distantzia dagola herritarren beharren artean eta baita ere zentralizazioaren artean. Herritar batzuek ikusten dute demokraziaren kontrako mehatxu bat bezala, hori ez da ona Europar Batasunarentzat, batez ere kezka hoiek eskualde talde batek adierazten baldin badu. Azterlan honek eskatzen du aitortza handiago batez ere eragile funtsezko guztien aldetik sistemaren barruan, gobernantza multimailaren artean, hau da, botere legilea dituzten eskualdeak, nola izan litezkeen konektore antzekoak. RLG-ek funtsezko papera du, hurbiltasuna bultzatzeko herritarren artean eta baita ere prozesuen atzean daude mekanismoen atzean. Eta eginkizun hau eratorri egiten da eskualde hauen eskubide eta obligazioetatik beren botere legegileen bitartez. Eta horren informazio pixka jakiteko zen metodo erabili dugun azterlan honetan. Eta baita ere, ohar batzuk ere egin nahi dituzke. Azterlan hau kualitatiboa izan zen, oso denbora gutxian egin behar izan genuen, eta naiz eta hori ikuspegi sakon batez eman, lan hau aurrera bidean dago, oraindik ere jarraipen ekintzak behar ditu sarearen barruan, eta baita ere edapen handiagoa behar du. Eta ekimena hobeto enkajatzeko RLG barruan. Azterlan hau urria eta abendu bitartean egin zen 2021 urtean. Eta horrek mugatu egin zuen gure gaitasuna parte interesdun gehiago erakartzeko kontsulta honetan. Eta hor ere bazegoen alde nabaria, talde desberdinen artean parte hartzeko orduan. Eta hutsune batzuk ere izan genituen eta ondoren jarrapen batean bete beharko liratekenak. Eta beraz ikuspegi hau oso esploratorioa izan da. Ze azterlan hau berez oso sentibera da. Eta guk nahi genuena zen ulertu nola parte hartuko zuten denek lan honetan. Eta honek ere pertzepzio ugari eskini zigun, perspektiba desberdinak. Hau da, ez dago iritzi adostasun bat, ez talde interesdunen artean, ez eta ere talde zentralaren artean, RLG eskualdeen artean, eta baita ere eskualdeek ze eginkizun duten RLG eskualdek. Beraz, ez dugu erantzun bakarra eman nahi ikuspegi egoki baten inguruan, baizik eta baita ere azpimarratu nahi dugu ikuspegi polarizatu hauek dinamika bat sortzen dutela eta eragotzi egiten dutela parte hartze bat egitea talde horiek guztien aldetik eta inplikatzen du epe luzeko ikuspegi bat behar dela gaur egungo jarrera dinamika oso errotu horiek aldatzeko gobernantza multimailadunaren artean. Orain informazio pixka bat RLG inguruan. Zer da RLG eta ze lortu nahi du? Esan dugun bezala RLG 2018an sortu zen, 16 kide ditu eta bere asmoa da botere legegileak dituzten eskualdeen ordezkari izatea. Eta aurreko ekimen baten ondorez erretx lege izenekoa. Eskualde hauek, botere legegileak dituzten eskualde hauek multzo jakin bat dira. Eta naiz eta bere botereak desberdinak diren elkarren artean, irismen handia dute. Eta horrek eskubideak eta erantzunkizunak eta bete beharrak ematen dizkie eskualde mailan gertatzen den guztiaren inguruan. Eskualde hauek oso serio hartzen dute eginkizun hau eta askotan bere espektatibak frustratutak ikusten dituzte nazio mailako beste eragile batzuk eta Europar Batasuneko beste eragile batzuek askotan ez dituztelako beren estatusa aitortzen. Gardenki honetan ikus dezakezue mosaiko antzeko bat eskualdetako hainbat identitate ikusten dituzue. Puxika hauetan agertzen dira ze termino eta ze hitz erabiltzen diren eskualde aldetik beren estatusa deskribatzeko eta beren funtzioa deskribatzeko. Eta garrantzitsuak dira ze adierazten duten nola ikusten duten bere burua. Eskualde bakoitzak bere historioa du, bere nortasun propioa du eta bere botere legegileak ditu.
eta denok partekatzen dute ideia bat, ez dela berdinak, baina hala ere botere legegileak ez dituzten eskualdeak beste helburu batzuk esaten dituzte, balio komun hauek dituzte, baina desberdindu egiten dira elkarren artean, eta horrek zaila egiten du kausa komun bat aurkitzea. Arlo batzuetan diferentziak dituzte eskualde RLG-etan, eta 3 arlotan bereziki. Hau da, ze zabaltasuna dagoen botere legegile domestikoen artean, badaude botere federalak, botere autonomikoak, eta gainera badago kezka bat parte hartzearen inguruan, azpi estatalaren inguruan, eta hori modu kolektiboan egin daiteke RLG ekimenean. Eta baita ere, badu bere helburu objektiboa. Batzuek uste dute etxeko mailan egin barko litzatekela eta beste batzuk eskualde mailan. Gardenki garrantzitsua da. Eta oraindik ere RLG kidek adierazi dutenak 3 zutabe dira. Lehenengo, zer egin beharko lukete RLG komunitateak. Hemen ikusten dituzue zita hauek ez dira esklusiboak eta iradokizunak ez dira berdinak, etzen inolako hierarkiarik ikusi ariketa honetan, ikusteko ze aldaketa handiak eta non egin berritugun gure ahaleginak. Hau da, hemen ikusi egiten da azterlanean ze eztabaida, barne eztabaida egon daiteke hor helburu batzuk. Zer aldatu daiteke? Zer aldatu nahi du RLek? Hor badago injustizia sentimendu bat. Eta baita ere ze prozesu dauden erabakiak hartzeko orduan Europar Batasunean. Beraz, badago akordio bat funtzionatzen ez duenaren inguruan, eta horrek eragina izan du eraginean eta nortasunean RLG-en. Hau da, ekimen batekin baina baita ere mezu nahasi batekin, eta horrek eragina du RLG-en irudiaren gain. Beraz, txostenak gomendatzen du, hor dagoen insatisfakzio horrek beste soluzio batzuetara jo behar duela, kezkak kontuan hartzeko. Eta 3. zutabean ikusten den ze eragin dituzten arazoek. Arazoek lotuta daude subsidiarietatearekin Europar Batasunean eta baita ere praktikarekin. Eta hor proiektuaren artean, Europar proiektuaren artean, eta azpi erakundetan dauden arteko loturari eza, eta gobernu hauen arteko eragina ere bai, horrek ere eragiten du ikusteko ze behar dauden urralde mailan. Etorkizunean zeintzuk dira gomendioak RLG ekimenar reseteatzeko. 2 gardenki nahi dituzke zuekin partekatu eta labur bildu egiten dituzte gomendioak. Lehenengo gomendioa izango litzateke barne ikuspegia eta ze prestak eta lana egin behar den RLG ekimenaren barruan. Eta bigarren gomendioak zer ikusia du kanpoko ikuspegiarekin. Oinarritu egiten dena Europar politika mailan eta erabilgarria izan daitekena denontzat. Gardenki honek zer ikusia du mugikortasun batekin, ariketa bat egin behar da, arindu egin behar da norabideak errazteko eta bide partekatu bat eta adostu bat lortzeko. Eta beti ere Europar Batasuneko erakundekin bat eginez, eta baita ere beste eskualde batzuekin, botere legegileak dituztela. Eta beti ere nolabait RLG taldeekin eta beti ere maila politiko guztietan oinarrituz. Eta horrek ikuspegi inklusiboago bat eman behar du, eragina izateko gobernantza multimailaren norabidean. Gardenki honetan gomendatzen ditugu ekintzak beti ere kontutan hartu ze balio erantzi eman dezaketen RLG-kideek arlo hauetan beti ere kontutan hartuta ze esperientzia izan duten eta ze gaitasun teknikoa dituzten eta beti ere ze lidergo izan dezaketen. Hor gardenki horretan agertzen den guztiak harreman handia du gobernantza multimailarekin
eguneratu egin behar dena etorkizunean. Legek lagundu dezake horretan. Frantziako presidentetzak azpimarratu egin duze lurralde kohesioa egon daiteken, eta hau aurrerapen garrantzitsua da, eta barne hartuko da urrengo kohesio txostenean. Eta relegek lagundu dezake ahalegin horretan. Amaitzeko uste dut erreleg ekimenak ekarpen positibo bat egin nahi duela, eta balio handia duena Europako eztabaidaren etorkizunaren eztabaidean, evidentziak eman ditzake ikuspegi egokiak baita ere egiten denaren guztiaren inguruan, eta baita ere funtzio bat eginkizun bat bere herritarrekiko haien babesa eskatuz, eta hori azken iruzkin bezala, errepikatu nahi nuke nire eskerrak zuei guztioi aukera eman digutelako aztelan egiteko eta partekatzeko zuekin aztelanak. Errepikatuko du nire goizeko mezua. Nire parte hartzearen hasieran esan dudanean, lan hau oraindik abian dago, martxan dago, baina horregatik aukera dago ekimen hau ondo zuzentzeko, RLG ekimena ondo zuzentzeko, etekinak sortzeko eta balio erantsia sortzeko Europar proiektuaren gainean. Eskerrik asko zuen denboragatik gaur goizean. Gogoz nago gainerako interbentzioak entzuteko. Eskerrik asko. Thank you very much, Alison. Also showing some of the tensions between involving regions with legislative power. Eskerrik asko, Alison. Tentsioak aipatu ditu, horiek gertatzen dira eskualdeak inplikatzen direnean. Horrez gain, erkidego mailako joerak aipatu ditu, eta orain, hurrengo islariari emango diot hitza. Herman Van Rompuy, Europako Kontseiluko presidente ohia da bera, EPC-ko presidentea ere izan zen. Nahi duzunean, zurea da hitza. Aurrera. Ematen du mikroa ez dela piztu, orain bai. Jaun Andreok. Europar Batasuneko herrialde batzuk estatu federalak dira. De facto ere bai. Hala, eskualdeen autonomia herrialdeen arabera aldatzen da. Era berean, egia da badaudela eredu sozial anitzak. Europar Batasunean oso anitzak dira herrialdeak. Horregatik ez dago Europan eredu sozial bakarra. Eta horren bestez, ezin dugu esan eskualdeak berberak direnik edo federalizazioa berbera denik Europa osoan. Hala, txostenaren ondorioak entzun berri ditugu EPC-arenak, eta txosten horrek argi eta garbi erakutsi du oso anitzak direla prozesuak eta eskualde ereduak. Hala, Estatu federalera heltzeko arrazoia lotuago egoten da aitortzarekin. Aitortu behar da aniztasuna, dibertsitatea, eta horren bestez herrialdearen osotasuna errespetatu behar da, eta lotura handiagoa dauka horrekin indartzearekin baino demokrazia. Hala, saihestezina zen aipatutakoa. Hala eta guztiz ere, batzuek beldurra dute. Hala, eskualdeen autonomia separatismoaren aurrerakada izan daiteke batzuentzat. Esan bezala, autonomia biziraupena zaintzeko modu bat da herrialdeentzat. Izan ere, horrela batasuna zaintzen da eta aniztasuna azpimarratzen da. Askotan hizkuntza eta kultura dira bereizteko arrazoiak, beste kasu batzuetan ez da horrela. Adibidez, nire herrialdean hizkuntza da oinarri nagusia eskualdeak mugatzeko. Adibidez, baina Alemanian egoera erabat desberdina da. Hala, Europar Batasuneko kide izatea edo erkidegoko kide izateak eragina dauka eskualdetan. Zergatik, kide estatu horrek eragina duelako. Hala, Eurozonako eta Europar Batasuneko kide izatea mugatzen da Europar Batasunera, eta hori ez dagokio eskualdei. Adibidez, gerta daiteke eskualde bat izatea kide, baina hori momentuz iaia ezinezkoa da herrialde alde batera utzita. Hala, estatuen eta eskualdeen arteko interkonexioak oso handiak dira ongizate estatu modernoetan, eta implikazio itzela dago. Hau da, gobernu zentralen implikazioa itzela da. Hala, ez daukagu gaur egun estatu minimoko herrialderik. Hala, batasuna
ustearen prezioa oso altua da gaur egun, eta horregatik ez dago ateratzeko kiderik. Besterik gabe, Erresuma Batuaren kasua izan da hori, ez dago beste kasurik. Egia da, lotura zuzenak daudela eskualdeen artean eta Europako erakundeen artean. Harreman horiek guztiak lotuta daude estatukideekin eta horien mente daude. Orain dela 30 urte nik negoziatu nituen nazioarteko botereak estatu federalen kasuan. Adibidez, nire herrialdean eskualde bakoitzak jurisdikzioa dauka bere gaitasunen edo eskumenen edapenari dagokionez eta horrek barne hartzen du aukera bat, hau da, aukera daukate nazioarteko akordioak sinatzeko. Eta mistoak diren itunen kasuan ikusten dugu Parlamentu mailako Belgikako asanbladek bere onespena eman behar dutela. Eta kasu bat egon zen, orain dela 5 urte, eta hori da salbuespena, baina hori gora behera Belgikan prozesua beti izan da arina. Hala, Belgikako federatutako estatuek parte hartzen dute ministro kontseiluan. Bertan, eskumen esklusiboa dute, adibidez nekazaritzan, kulturan, hezkuntzan, eta beste gai batzuetan, noski. Gainera, eskualdeek ordezten dute Belgika eta aldatzen dira, txandakatzen dira eskualdeak. Hala, federatutako estatu guztiek posizio komuna lortu behar dute eta egiten ez badute, lortzen ez badute, Belgika abstenitu egin behar da. Baina berriro ere esango dut, hala, erabakiak hartzeko prozesua baldintzatuta dago eta herrialde bakoitzak baldintzatzen du kasu honetan. Jaun-andreok, erregionalizazioa gaur egun oso lotuta dago demokratizazioarekin. Zer egin dezakegu boterea hurbilago egon dadin herritarrengandik? Zer egin dezakegu herritarrak gehiago inplikatzeko gobernantzan? Hala, Europako etorkizunaren inguruko konferentziaren gaia hau izan behar da batez ere. Demokraziaren etorkizuna, hori izan behar da gai nagusia. Konferentzia bera ariketa bat izan behar da. Demokraziaren ariketa bat. Hala, demokrazia da gizartearen oinarria eta presiopean dago, krisialdian dago, eta ez soilik hemen, ez soilik Europan. Hala, Europako demokraziaz ari garenean, demokraziaz ari gara estatukideen barne, baina demokrazia ere badago Europar Batasuneko erakunde esparruan barruan eta horretaz ari gara orokorrean. Nik uste dut defizit demokratikoa dagoela. Nire zait terminoa gustatzen, baina nik uste dut hori existitzen dela. Defizit demokratikoa dago botere maila guztietan. Eta bai, egia da maila desberdinak daudela defizit horretan, baina existitzen da. Hala, higatu egin da konfiantza botere maila guztietan eta indartu behar dugu konfiantza. Eta horretarako beharrezkoa da promesak betetzea, itxaropen horiek betetzea. Hau da, horiek aukerak izan behar dira, benetako aukerak izan behar dira eta emaitzak lortu behar dira. Hala, defizit demokratiko horrez gain, gustatuko litzaidake aipatzea badaudela diligentzia juridiko irekiak bi herrialderen kontra itunak urratzeagatik. Gure herritar askok ez dute sentitzen babesa dutenik. Hau da, sentitzen dute agintaritzek ez dutela behar beste babesten, adibidez, langabeziaren aurrean, klima aldaketaren aurrean, immigrazio irregularraren aurrean, bizitzaren kostuaren aurrean, terrorismoaren aurrean, pandemiaren aurrean, ezegonkortasun finantzarioaren aurrean, inbasioen aurrean, eta bar luze bat. Arazo horiek eta fenomeno horiek larriagotu dira krisialditik. Hala, 2008an maila anitzeko krisialdi bat sortu zen eta arazo horiek larriagotu dira. Gure herritarrak babestu eta ahaldundu behar ditugu lehengoratzeko konfiantza hori. Hala, herritar askok nahi dute gehiago parte hartu eta lagundu erabakiak hartzeko prozesuan. Eta emaitza hobeak eskatzen dituzte eta horiek lortu behar dira politiken bidez. Eta hori eskatzen dute eremu askotan, eragiten dizkieten eremu guztietan, gaur eta bihar eragiten dietelako eremu horiek. Hau da, beldurra itxaropen bihurtu behar da. Eraldaketa digitala daukagu eta hain zuzen ere sare sozialen gorakadak dramatikoki aldatu du gure demokraziaren posizionamendua eta aukera berriak ematen dizkigu gure artean komunikatzeko eta informazio emateko. Onerako izan da hori, baina sare sozial eta komunikabide horiek erkidego tradizionalak
aldatzen dituzte, izan ere eslogan simplistak erabiltzen dituzte, fake news edo albiste faltsuak daude, eta hori oso garrantzitsua da, eta lan egin behar da demokrazia europarra indartuz. Badago arazo bat Europako demokraziarekin, eta lotuta dago hurbiltasun eskaziarekin. Horrez gain, lotuta dago pertenentzia sentimendurik ezarekin, hau da, jendea ez da kide sentitzen. Demos bateko kideak prest daude solidaritate maila handiagoa erakusteko, hori hala da. Trukeak daude, lan esparruan, moneta komuna daukagu, turismoa gertatzen da, truke kulturalak egiten dira, Erasmus programak ditugu, kirol ekitaldiak daude, maila kontinentalean, eta horri guztiari esker, identitate europarra sortzen ari da. Eta nik uste dut ezin dugula askartu prozesu hori. Hau da, gure identitatea osatzen da geruz askorekin, tokiko mailatik jaiotzen da, eskualde mailatik jaiotzen da, eta badaude belaunaldi gazteagoak, eta horiek hasi dira mundu zabalago batean, eta horrek itxaropena ematen digu. Demokrazia europarra indartu behar dugu. Indartu behar ditugu estatu kideak, erakundeak indartu behar ditugu, eta elkarri babesa eman behar diogu egungo itunetan, eta gainera interpretazio dinamikoa egin behar dugu horren inguruan demokrazia europarra indartzeko. Aitortu behar dugu herrialde bakoitzak bere egitura desberdin antolatzen duela. Aitortza hori egin behar dugu, bere antolakuntza subirautza nazionaleko kontu bat da, eta nik uste dut herritarrak inplikatu behar ditugula are gehiago, maila handiagoan. Europar Batasunaren ibilbidea esarri behar dute herritarrek, erantzunkideagoa izan behar da parte hartze askotan, aipatzen da demokrazia parte hartzailea, eta botere maila guztiek ikas dezakete esperientziatik. Europaren etorkizunari buruzko konferentziaren esperientzia oso erabilgarria da ikasteko. Panel digitalak, herritarren plataformak eta bestelako instantzia batzuk sortu dira, eta horretatik ikasi behar dugu. Konferentzia ezin da izan isolatutako ekitaldi bat jarraitutasunik gabekoa, ez, konferentzia ohiko modu bat izan behar da herritarrengana hurbiltzeko. Indartu behar da horren bidez demokrazia europarra, zentzurik zabalenean, eta hori gertatu behar da, behetik gora, ahaldundu behar ditugu are gehiago herritarrak. Horrez gain, horrez gain, goragoko mailara igo behar gara jarduteko, eta gainera milioi bat pertsona bat inguru dira, milioi bat ordezkari inguru tokiko mailan, eta tokiko ordezkari horiek arrakala salba dezakete, gainera obedezakete hurbiltasuna, hala obedezakete arrakala salbatzen herritarren eta Bruselaren artean. Gainera, herriak lotu ditzakete, pertsonak lotu ditzakete Europan. Hala hori da gure sistema politikoaren ardatza. Pertsonak dira ardatza. Demokrazia ordezkagarria izan behar da, eta demokraziak entzun behar du, beti egon behar du, modu irekian elkarrizketarako. Hau da, elkarrizketarako jarrera irekia behar dugu. Gustatuko litzaidake esatea bide batez demokrazia elkarrizketa bat izan behar dela. Eta elkarrizketa horretan pertsonek elkarri entzun beharko diote. Elkarrizketa horretan ongi komuna sustatuko da. Hala, moderazioa eta errespetua gailendu beharko dira elkarrizketa horretan. Eta elkarrizketa hori gertatu behar da herritarren eta politikari hautetsien artean. Herritarren artean, bai, hori esan dut, tokiko agintaritzek parte hartu behar dute, bai nazio mailakoek, bai Europa mailakoek eta eskualde mailakoek, eta Europar Batasunak norabide hori hartu behar du. Maila anitzeko demokrazia eta gobernantza batera joan behar da. Botere maila guztiek elkarlanean lan egingo dute horretan Europa mailan. Hori da subsidiariotasun printzipioa, eta nik uste dut tokiko eta eskualde mailako agintaritzei kontsultatu behar zaiela gehiago eta hobeto, batez ere legegintza prozesuaren hasieran. Horrela, maila handiagoan inplikatu egingo dira egikaritzapenean eta politiken abian jartzeko prozesuan. Hala, tokiko eta eskualde mailako agintaritzek feedback oso ona eman dezakete konponbideen inguruan. Horrela, konponbideak hobetu ahalko ditugu. Hala, tokiko
agintaritzek eta eskualde mailako agintaritzek, ordezkariek aukera daukate hobeto eta erraztasun handiago inplikatzeko herritarrak demokraziaren funtzionamenduan boterearen maila guztietan. Jaun-andreok, eskualdeen lantaldeak funtsezko papera dauka. Loturak ezartzen ditu funtsean eskualdeen artean. Eskualdeen lantaldeak oso paper handizalea izan behar du itunen barruan. Konponketan, erabakiak hartzeko prozesuan, eta horiek jarri behar ditu martxan, eta feedbacka eman behar du legeriaren inguruan, Europako legeriaren inguruan, alegia. Nik uste dut, lortu behar dela akordio bat erakundeen artean. Hori lortu behar da batzordearekin. Horrela, eskualdeen lantaldearen posizioak aurreikusiko dira behar bezala, eta batzordea ados ez badago, azaldu beharko luke zergatik ez dagoen ados. Hala, eskualdeen lantaldea berez ausartu behar da birplanteatzera bere funtzionamendu bera, hobetzeko horrela bere eraginkortasuna, eta gainera horrela aukera izango du bere eragina handitzeko. Gustatuko litzaidake beste ideia bat helaraztea. Europar Batasunak aztertu beharko luke beste aukera bat. Aukera legoke foro handi bat sortzeko, aukera ona izango litzateke foro bat sortzeko. Hala, zoriz aukera genitzake bai politikari hautetziak maila guztietakoak, bai herritarrak. Tokiko mailakoak, eskualde mailakoak, danak bilduko lirateke elkarrekin hitz egiteko agenda estrategikoaren inguruan. Hori izango litzateke Europar Batasunaren agenda estrategikoa. Eta horren inguruan hitz egin beharko lukete. Jaun-andreok, bukatzeran noa. Hala, Europar Batasun indartsuagoa behar dugu barne mailan eta kanpo mailan, horrela demokratikoagoa izango da. Eta alderantziz, betekizun oinarrizko bat dago ideia horiek helarazteko eta ekintza bihurtzeko. Eta betekizun hori hauxe da. Etorkizunari buruzko konferentzia arrakasta bat izango da, eta posible izango balitz, agian denbora gehiago erabiliko genuke, ezin gara gehiegi askartu, azeleratu. Izan ere, asko dago arriskuan, gehiegi izango nuke. Mila esker zuen arretagatik. Eskerrik asko, Herman. Eskerrik asko, nabarmentzeagatik zeintzuk diren maila anitzeko gobernantzaren alderdiak eta demokraziarenak, noski. Hala, lotura zuzena esarri da etorkizunari buruzko konferentziarekin, eta orain, hitza emango diogu Alain Lamassuri, bera eurodiputatua izan zen, iraganean, eta berak Alain Lamasurek aipatuko digu eskualdeen kontzeptua, lotutako eskualdeen kontzeptua, azalduko digu, nahi duzunean, zurea da hitza. Eskerrik asko, presidente jauna, Urkullu lehendakaria, mila esker, Van Rompuy jauna, mila esker. Oso garrantzitsua da eskualdei bidezko lekua ematea Europako arkitekturan eta ez da kezka berria. Eskualdeen lantaldea aipatu du oso modu egokian Herman Van Rompuyk eta 2 urte barru bere urte hurrena ospatuko du. Hala, Iñigo Urkullu lehendakariak aipatu du gai hau eta mailaren gainean jarri du eta horrek erakusten du zeintzuk diren eskualdeen lantaldearen mugak gaur egun. Hala, ez dugu zalantzan jartzen bere lanaren kalitatea. Hala eta guztiz ere ikusten dugu eskualdeen lantaldeak baduela kongenitoa den defektu bat. Hala, bere osaeraz dago lotuta bere paperarekin eta izenarekin. Eskualdeen lantaldeak biltzen ditu ordezkariak, maila anitzekoak dira ordezkariak, baina herrialdeei dagokie aukeratzea ordezkagarritasun maila eta badakigu eskualde, probintzia, departamentu eta hiri asko daudela eta herrialde bakoitzak bere maila aukeratzen du. Hermanek esan duen bezala, gure herrialdeek antolakuntza desberdina dute lurralde mailan eta deszentralizazio maila desberdinak ditugu. Hala, federalismoa da Alemaniako araubide komuna, Belgikakoa ere bai, baina horrek ez du esan nahi gobernantza eredu bakarra denik. Adibidez, Espainian ikus dezakegu erkidego historiko batzuk daudela eta botere gehiago dutela. Alemaniako
eskualde batekin alderatuta, Estado Libre de Baviera deitzen denarekin alderatuta, noski. Eskualdeen lantaldean nolabait esatearren erakunde mailako lobby bat da, heterogeneoa. Eta bai, egia da oso marginala dela bere eragina lan legegilean Europar Batasunean. Diagnostiko hori egin zen iraganean, horren inguruan, eta diagnostiko hori egunean dago oraindik ere. Hau da, aplika daiteke gaur egungo egoera da. Eta hori argi eta garbi geratu da EPC-ek egindako azterlanean. Hala, Europako araubidearen 3 laurden ezartzen dira eta kudeatzen dira nazio zazpiko mailetan. Hala, Europako eraikuntza oinarritzen da subsidiariotasun printzipioan. Eta guk uste dugu, zentzu horretan berriro ere planteatu behar dela gai hori. Hala, 2003an, gai hori jorratu genuen Europaren etorkizunari buruzko konbentzioan. Jakingo duzuen bezala, konbentzioan Europako erakundeetako ordezkariak egoten dira. Eta konbentzioaren lana zen proiektu bat idaztea konstituzio itunaren inguruan. Eta bere lanari esker egungo Lisboako ituna lortu zen. Eta hori idatzi zen, hori indarrean dago 2009 urtetik. Jakingo duzuen bezala, Europako diputatuen talde batek orduan proposatu zuen eskualdeen edo lotutako eskualdeen estatus bat gehitzea. Eskualde horiek eskubide desberdinak izango zituzten. Besteak beste aukera izango zuten kontsultatuak izateko. Europar Batasunak horiek kontsultatuko zituen lege proiektu bat egiteko eta horrek eragina bazuen bere eskumenetan. Gero, zuzenean negoziatu ahal zirela ezarri zen akordioak egiteko egiturazko funtsak kudeatzeko eta kohesio funtsak kudeatzeko eta horrez gain eskubidea zegoen justizia auzitegira jotzeko Luxemburgon. Eta hori egin zezaketen baldin eta bere botere legegileak onartzen ez bazituzten Europako erakundeek. Hala, nazio mailako gobernuak lasaitzeko eta erakusteko ezela gerra makinaria bat, estatuen aurka sortutakoa, horretarako hain zuzen ere, ezarri zen, estatu bakoitzak erabaki ahalko zuela zer nolako lurralde agintaritza egongo zen zerrenda horretan. Hala, eskualdeen lantaldeetako ordezkariak aukeratzeko aukera eman zen. Adibidez, Espainiak bere erkidegoen artean aukeratzeko aukera zuen. Horrek esan nahi zuen, adibidez, Italiak aukera zuela bere eskualdeen artean erabakitzeko, Finlandiak adibidez alandeko artxipielagoa aukera zezakeen, Frantzian gauza bera egin zezaketen, Korsega erabaki zezaketen izatea ordezkaria, baina horrek ezarri zuen herrialde bakoitzak izango zuela aukera hautatzeko. Baina zer gertatu zen? Ez zuten lortu hau batez erabakitzea 15 estatukideek, 13 hautagai zeuden behatzaile gisa, hori zen bere estatusa, eta horiek ez zuten nahi izan ukatzea, hau da, ez zituzten ukatu bere botereak, eta azkenean jaun-andreok, zarata askorekin eta emaitza gutxirekin nolabait esatearren, dana mugatu zen justizia auzitegira jotzeko aukerara. Hala, 2022an berriro ere mahai gaineratzen dugu gaia, baina zergatik, orain aukera gehiago ditugu arrakasta lortzeko? Beno, nik uste dut baietz. Lehenik eta behin, kontuan hartu behar dugu Europar Batasunak handitu dituela bere legegintza esku hartzeak. Hala, itun berrien ondorioz, eskumen berriak daude. Hala, orain, batzordea beste agentzia batzuek babesten dute. 30 inguru dira eta herrialde desberdinetan daude. Espainian adibidez 3 daude eta agentzia horiek paper desberdinak dituzte. Analisi papera, kontrol papera, kudeaketa papera, hau da, eremu guztietako gaitasunak dituzte. Lanbide heziketan, arrantzaren kontrolean, elikadura segurtasuna, produktu kimikoak, gaixotasunen prebentzioa, eta Europol eta Eurojust ahaztu gabe, noski. Gainera, ikusi dugu eskumenak transferitu direla estatuetatik eskualdetara, eta hori gertatu da gero eta gehiago azkenengo urteotan. Ikusi izan dugu adibidez, sortu direla antolakuntza berriak. Horrez gain, ikusi izan dugu, hiriak bihurtu direla hazkundearen eragile handiak 21. menderako, eta adibidez, Grezia oso zentralizatutako herrialdea da, baina 20 urtetan
tokiko funtzionarioen kopurua hasi da, 50% hasi da. Eta estatu mailako funtzionarioen kopurua berdin-berdin eta modu egonkorrean mantendu da. Laburbilduz, esan dezakegu aldaketa handiak egon direla. Gainera, herritarrek gero eta gehiago parte hartu nahi dute eta erantzuteko, hau da, eskari horri erantzuteko modu desberdinak daude. Lehenik eta behin, modan dagoen modua daukagu. Hau da, kontsultak egin daitezke herritarren artean, ala soriz aukeratutako herritarren artean egin daiteke eta erakutsi daiteke lagin estatistiko batek hobeto ordesten dituela herritarrak politikariekin alderatuta, eta badago beste metodo bat niretzat egokia dena. Eta hori oinarritzen da demokrazia ordezkariaren kontzeptuan. Ez gara ari lagin efimero batez, ez. Zertaz ari gara? Hauek izango lirateke hautetsitako ordezkariak eta horiek ordesten dituzte herritarrak. Eta horiek daude herritarrak dauden lekuan, eta nik uste dut bertan harreman hori sortu behar dela. Bertan sortu behar dela Europarekiko harremana. Gustatuko litzaidake zerbait azpimarratzea. Hala, demokraziaren kontzeptua nabarmendu nahiko nuke. Demokrazia parte hartzailea. Hori da funtsa. Izan ere, Brusela murgilduta dago prozesu horretan orain dela urtebete. Europaren etorkizunari buruzko konferentziaz ari naiz, ariketa horren parte da, eta helburua da iritziak biltzea, inplikatutako eragile guztien iritzia bildu nahi da, edukiari eta orientabidei dagokienez, zein operatzeko moduari dagokionez, funtzionatzeko moduari dagokionez. Badaude herritarren bi panel, jakingo duzuen bezala, eta horiek sortu dira horretarako. Niretzat anormala izango litzateke eta itzela izango litzateke herritarren ordezkari hautetsien ahotsa ez entzutea behar bezala. Oso garrantzitsua da zori aukeratutako herritarrak entzutea, baina garrantzitsuagoa da hautetsitako ordezkariak entzutea. Nire gustatuko litzaidake esatea berriro ere ari garela mahai gaineratzen ekimen hau, eta hori egiten ari garela hain zuzen ere baldintzak egokiak direlako horretarako. Jakin badakigu, hauteskundeak egongo direla Europan eta kanpaina hasiko da urrengo urtearen amaieran, hori badakigu. Izan ere, uste dugu beharrezkoa dela sare indartsu bat egotea, eskualdeen sare indartsua. Hori behar bezala ordezkatuta egon behar da, eta eskualdeak behar bezala ordestu behar dira. Gainera, areagotu behar ditugu emaitzak, maximizatu behar ditugu sarearen emaitzak. Eskualdeen sare bat da, esan bezala. Eskualdeek legegileak diren botereak dituzte, botere legegileak dituzte eta irizpide argia eta egokia dute. Hala, zein da espero den emaitza? Espero den emaitza oinarritu behar da Europako itunetan. Izan ere, ikusi dugu borondate politikoa dagoenean, transnazionala bada, ikusi dugu erabil ditzakegula egungo itunak, Europako itunak, noski. Hala eta guztiz ere, horien interpretazioa aldatu behar dugu edo bestela, egin behar duguna da osatzea itun horiek, eta hori dagoeneko egin genuen eurozonaren krisiaren aurrean, hori egin genuen besterik gabe, Maastrichteko itunaren artikulu bat aldatu zen, eta hori osatu zen beste akordio batekin, gobernuen arteko akordio batekin, hain zuzen ere. Orain dela gutxiago, 2008ko udan, gobernu guztiek batera erabaki zuten programa bat abian jartzea, ikerketa medikoko programa bat izan zen, eta erabaki genuen batera erostea txertoak, eta bai, krisialdiak egon dira, baina aldi horiek gora behera ikusi dugu badugula prozedura simplifikatuak egiteko izapide bat. Horrela, aukera daukagu estatukideen egoera desberdinak kontuan hartzeko, eta gustatuko litzaidake bi prozedura aipatzea, garrantzituak direlako. Batetik, erakunde arteko akordioa daukagu, rara abiz juridiko bat da, kontratu moral bat delako, ala jaunen arteko akordio bat dela esan dezakegu, eta Europar Batasuneko 3 erakunderen arteko akordioa da. Egia da ez duela indar juridiko nahikorik, baina hori gora behera erakundeen arteko akordio horrek aukera ematen die gobernuei batzordeari eta eskualdei erabakiak hartzeko.
Neurri handi batean, hori lotuta dago Boloniako prozesuarekin. Hori hasi zen 97an. Hori sustatu zuten unibertsitate desberdinek, unibertsitateen sare batek eta Europako Kontseiluak bultzatu zuen. Eta hori oso originala zen Boloniako prozesua eta horren ondorioz Europako irakaskuntza, goi mailako irakaskuntza espazioa sortu zen eta adibide ona da, eta badago beste adibide bat, baliagarria dena. Hori da kooperazioarena, indartutako kooperazioarena edo lankidetzarena, bestela esan da. Hala, kide batzuek ekintzak bultzatu nahi badituzte harin beste batzuk itxaron gabe, zer egin dezakete? Egin dezaketena da prozedura simplifikatura jotzea. Hori egin dezakete. Prozedura simplifikatu horrek aukera ematen du ekintzak bultzatzeko harinago beste batzuk itxaron gabe. Hala, dozena bat erdi prozedura daude abian momentu honetan eta gustatuko litzaidake bukatzea gomendioak aipatzen, EPC-ren gomendioak alegia. Ikus dezakegu, relegen sustatzaileak ez direla ikusi behar eskubideak eskatzen dituzten ente gisa, baizik eta eragile gisa. Eragileak dira eta proposamenak egiten dituzte, eraikitzaileak direnak. Eta gustatuko litzaidake orain 3 adibide ematea. Izan ere oso egokiak dira hau erakusteko. Lehenengoa hauxe da. Hobeto legeak egitea hobeto. Hori da lehenengo ikuspegia. Horrek ez dauka eskualde mailako dimentsiorik. Hala eta guztiz ere nik uste dut eskualdeek posizionamendu hobea dutela eragin azterlanetan parte hartzeko lurralde mailan Europako politikei dagokienez, noski. Hala, zenbat eta gehiago lan egin Europaren alde, zenbat eta gehiago babestu aniztasuna, elkartuago egongo gara, are elkartuago. Hala, batasuna eta aniztasuna lorpen handiak dira, baina ezin ditugu aintzat eman, hauskorrak dira landare horiek eta ureztatu behar ditugu ondo hasteko, irmo hasteko Europar batasunak batasun handiagoa eta anistasun gehiago behar ditu. Eta Europa existitzen da anitza delako eta jarduten du batuta dagoelako, batasunik gabe ez du ahalmenik izango eta horregatik oso garrantzitsua da aniztasuna indartzea. Mila esker jaun Andreok. Representative democracy and raising the question of treaty change as well. Eskerrik asko demokrazia ordezkagarriaren garrantzia azpimarratzeagatik, eskerrik asko positiboki baloratzeagatik EPC-ren txostenaren ondorioak eta orain, hitza emango diogu batzordearen presidente ordeari. Zoritzarrez, ezin da hemen egon gurekin, baina bideo mezu bat bidali digu. Gustatuko litzaidake publikoari gogoraraztea bere galderak egin ditzaketela txataren bidez. Izan ere, galdera horiek erantzungo ditugu aurrerago galde eskeen txandan. Mila esker. It's muted, so we can't play hear the it yet. full role in decision making in the European Union. As you point out yourselves, there is no EU without its regions. I also welcome the study being presented today by the European Policy Center. It recognizes the need for the EU policy making to respond as closely as possible to the demands and expectations of... It is a pleasure to speak to you today, even if it cannot be in person. I support the work of the ALEC initiative in ensuring that regions with legislative powers play their full role in decision-making in the European Union. As you point out yourselves, there is no EU without its regions. I also welcome the study being presented today by the European Policy Center. It recognizes the need for the EU policy making to respond as closely as possible to the demands and expectations of Europeans and European businesses. And within that, it underlines the major role regions have to play in delivering on those policies. With, for example, almost 2/3 of public investment into the energy and climate transitions being undertaken
at regional level. As we look to accelerate our recovery from pandemic, we must ensure that all corners of the Union can benefit from the opportunities offered by the green and digital transitions. Different parts of the EU were affected by the coronavirus pandemic in different ways and to varying extents. For instance, regions that are heavily dependent on a few manufacturing or service sectors turn out to be particularly vulnerable. We therefore need to draw the right lessons from the crisis by strengthening the resilience of regions in response to unexpected shocks. That is why we will increasingly take regional specificities into account in the next European semester country reports. For example, the regional dimension is also reflected in our resilience dashboard, a new tool allowing us to monitor member states' resilience in a holistic manner. Above all, I want to underline the importance that the Commission places on consulting all key stakeholders, including at the regional and local level, when it comes to better policy making. I know that the EPC study reflects on the need to improve the EU's multi-level governance systems, which is an important policy goal. Many of you have voiced concerns about the risk of increasing centralizations in the EU decision-making process, in particular with reference to cohesion policy and the negotiations on the national recovery and resilience plans under the next generation EU instruments. On this, I want to reassure you that the Commission attaches the utmost importance to the partnership principle, pandemic or no pandemic. As regards cohesion policy, there is a strong tradition of partnership and multi-level governance in implementing key policies and ensuring European objectives are translated into feasible and tangible regional actions. Additionally, the Commission requires action where breaches in the Code of Conduct on Partnership are identified. For the recovery and resilience facilities, the Commission insisted that Member States should engage in a broad policy dialogue with all relevant partners. The facility can only be successful if implemented with a strong local and regional ownership of the process, together with support from social partners and civil society at every step. Here, I also want to underline that the EU's better regulation framework provides regions with plenty of ways to influence European legislation. You can participate in public consultations on the design of roadmaps or just before a legislative proposal is launched. You can work closely with the Committee of Regions, including through the Reg Hub 2.0, but also through our recently established Fit for Future platform, helping to simplify and future-proof EU legislation. And you can engage in direct contact with the EU institutions as well. Here in particular, I want to highlight territorial impact assessments. These represent an important tool to raise awareness about the impacts of the EU policies and legislative initiatives on our regions and cities. And I would urge you to make full use of them. This is of particular relevance to regions with legislative powers. Regional engagement needs to cover the entire policy cycle, from legislative development to the demonstration of policy impact. Moreover, as regards the overarching goal of improving the EU's multi-level governance system, I think strategic foresight can be useful to show the way forward. Europe is facing massive transformations and technological developments at an unprecedented scale. Some 21 million workers may need to move to new occupations by 2030, with most going to the jobs that do not even exist yet. Artificial intelligence alone has the potential to add up to 3.6 trillion euros to the European economy in the same time frame.
Tailor-made solutions capturing the strengths of each region will therefore be necessary for ensuring an economy that is resilient and fit for the future. This is why I would like to invite you and your best and brightest minds to join a broad reflection, which I will launch in the coming weeks, on the long-term implications of a more effective multi-level governance in the EU. This foresight exercise should look, for example, at innovation pathways and industrial initiatives led by European regions, which will be key for Europe's open strategic autonomy by 2050. I have recently discussed this idea of regions as innovation hubs with legendary Inigo Urkulu when I attended the dialogue on future of science and innovation in Bilbao last year. There, I was impressed by the Basque country as a clear example of an EU region with a strong commitment to innovation and industrial policy. Industry represents 25% of its GDP, well above the Spanish and EU average. And the local government is now focusing on developing Industry 4.0 initiatives in its regional innovation policy. There are many other regions in ALEC which are frontrunners in industrial innovation, like Catalonia, Flanders, or Upper Austria. I see a lot of potential for developing a network of innovation hubs throughout Europe. Let me conclude on the conference on the future of Europe. I have my thanks as European regions for your active engagement with the conference, not just on questions of governance, but on substantive questions of policy as well. This is very important. Regions have a key role to play in the conference. As policymakers, you are closer to citizens and know better what matters to them on the ground rather than on a paper. I thus welcome your proposals to the conference for a more effective multi-level governance in the EU, including in the ALEC political declaration, which the Lehendakari mentioned earlier. I am also pleased that 30 representatives from local and regional governments will participate in the plenary. I am sure that they will provide valuable insights as crucial partners in the pursuit of common European goals and in the implementation of key policies. I can assure you that my colleagues across the Commission share my hope and determination that Europeans will see their thoughts, opinions and ideas taken seriously by decision makers. Thank you for your attention and I wish you an enjoyable and productive event. Ekitaldi atsegin eta produktiboa emankorra izan dezazuela. Eskerrik asko, Maros Šefčovič jauna, eta orain hitza oso interesgarria izan da lehendakariordeak aipatu duen guztia, hau da mailan hitzeko gobernantzaz hitz egin digunean. Eta orain 15 minutu ditugu galdera batzuk egiteko, erantzun batzuk emateko, eta orain hauxe egingo dut. Hasierako aurkezpen bakoitzera joango naiz eta galdera bat egingo dut, iritsi diren edo parte hartu duten ordenaren arabera, eta gonbita luzatzen diet gainerakoei erantzun dezaten hala nahi baldin badute. Baina hasiko naiz lehendakari jaunarekin. Zer eragin izango luke erabaki hartzeetan Europa mailan, hau da, ea eragile gehiago dauden, prozesu gehiago dauden, kontsulta gehiago dauden, horrek ez aldu arrisku bat sortzen, ez aldugu bukatuko sistema hain eraginkorra ez den batekin, berbada sistema burokratikoa batekin bukatuko dugu, eta berbada izan diteke sistema bat zeinak blokeatu egingo duen aktiboki Europa. Jadanik arazo bat baita, burokrazia ematen du blokeo botere ahalmen gehiago dagoela urtea joan eta urtea etorri, kontutan hartu ze aurrera bide behar dugun, beraz, zein litzateke balio erantsia. Hau zein izango litzateke ekar dezaketean balio erantsia
erabaki hartze horretan. Bai, galdera hau lehendakariarentza da. Bueno, hasteko esango dut, sinplea bilatzea izango balitzateke kontuan hartu beharreko irizpideak Europar Batasunak sekula ez lukela argia ikusiko. Integrazio prozesua konplexua da, neketsua, geldoa da batzuetan, baina balantzea positiboa da. Beraz, horrek ekarri dugu bake aldi luzeena gure historian eta aurrera bide handiena. Hau esan ondoren, 3 arrazoi partekatzen ditut gure eskualdeen eskariak nolabait kokatzeko. Europaren arkitektura instituzionalean eta Europar Batasunaren ziklo instituzionalean. Lehen arrazoia da maila praktikoan edo eraginkortasunean gure parte hartzea proposamenen diseinu hauetan eta Europar ekimen hauetan horrek politika publiko hobeak ekarriko ditu. Hau da, politikak evidentzian oinarrituta, hau da, lurrari lotuagoak eta lurralde aniztasunari lotuagoak Europan. Adibide egokia pandemia da, eragina du Europar Batasun osoan, baina ondorioak oso modu desberdinean agertzen dira beti ere kontuan hartu ze errealitate sozial dagoen leku bakoitzean, ze espezializazio produktiboa dagoen, eta zerbitzu publikoek nola antolatzen diren, eta lan merkatuan nola antolatzen den Europar Batasuneko lurralde bakoitzean. Beraz, ahotsa ematea rekuperazioa kudeatzen ari garenak, horrek lagunduko digu mirari errezetatik ihes egiten eta erantzun egokiagoak ematen. Bigarren arrazoia, gu eragile funtsezkoak gara eraldaketarako. Frogatu dugu gai garela proposapen globalak permeatzeko eta lankidetza pribatu publikoa bultzatzeko eta horrela edozein aldaketari bermea emateko. Eta adibide bat Eusko Jaurlaritzaren adibidea da. Guk Basque Green Deal onartu dugu eta aliantza sare bat sortzen ari da hainbat proiekturen inguruan eta hainbat ekimenen inguruan eta transizio berdea lortzeko Euskadin. Eta 3. arrazoi bat ere esan nahi nuke, proposamenak indartu egiten du Europar Batasunaren proiektua. Ezin da errealitate bat alde batera utzi. Europar Batasunean estatuak, hainbat estatu daude, konposatuak direnak eta estatu horietan gobernuak ekimenaren inguruan elkartuta, guk dugu kompetentzien titulartasuna partekatu egiten ditugunak Europar erakundeekin. Beraz horregatik, orain erabaki foroetan kompetentzia horien jabeak direnei sartzea, hau da politikak bultzatzen dugunak eta legea egiten dugunak hor sartzea, horrek esan nahi du hurbiltasuna bultzatuko duela parte hartzea, gardentasuna eta demokrazia baita ere Europar proiektuaren barruan. Thanks very much. Eskerrik asko lehendakari jauna. Orain galdera bat planteatu nahiko nioke Alison Hunterri eta galdetu nahi nioke bi norabideetako bide horri buruz. Hau da, ez bakarrik aldaketak egitea Europar mailan, beharrezkoa da ere eskualdeak aktiboak izatea eta parte har dezaten. Eta galdetzen diot nire buruari ze gerta diteken eskualde batzuk parte hartzen badute eta beste batzuek ez. Zer da beharrezkoa? Bai, eskerrik asko, Fabian. Esaten dugunean, eskualdeek zer egin behar duten, jakin behar dugu ze eskualdei buruz ari garen. Gaur egungo azterlanean aipatu ditugu botere legegileak dituzten eskualdeak, baina hori talde baten azpitalde bada. Ze eskualde gehiago daude, eta eskualde horiek ere parte dira agertoki honetan. Baina botere legegileak dituzten eskualdei buruz hitz egiteko orduan, jadanik esan dugu argi eta garbi, eta gaur ere esan dugu, nahi handi ikaragarri bat dugu parte hartzea bultzatzeko, handiagoa izan da noski eskualdeen aldetik, hitz egin dugun eskualdeen aldetik, baina uste dut
beharrezkoa izango dela, askoz ere parte hartze handiagoa maila gorenago batean politika arloan, eta horrela benetan erakusteko zer den aldaketa hau, ez bakarrik eskualdentzat, baizik eta baita ere beste eskualde eta tokiko mailetan oroar. Horrek garamatza proaktiboagoak izatera, horren beharra izatera, proaktiboak izan behar dugu. Eta nik uste dut Herman Rompik esan zuenaren arabera, eskualdeak hobeto konsultatu behar dira. Eta bere feedbacka eskaini behar dute. Nik zerbait gehiago nuen. Nik esango nuke eskualdeak proaktiboagoak izan behar dutela, askoz ere gehiago mugitu behar dutela, koordinazio handiagoa izan behar dela RLEG ekimenaren barruan, eta eskualde guztiekin batera. Eta beste eskualdeko sarekin ere harremanak indartu behar direla. Baina horre bakarrik ez dira erantzungo gu ditugun arazoei. Hau da, errekuperazio eta erresidentzia mekanismoetara itzultzen bali magara, eta baita ere ze ikuspegi, ze ambizio dugun, baita ere lurraldeen erreforma aktibo bat izateko, horretarako sistemaren erreforma, mailan nitzeko gobernantzaren sistema berritu egin behar da. Eta ez baldin badugu, etengabe egiten ezingo dugu lortu erreforma horiek lurralde mailan ezartzea. Bera zure galderari erantzuteko beharrezkoa da ahalegin bat egitea maila guztietan, bultzada politiko bat ere egitea eta berme bat izatea. Eta berme hori denon aldetik etorri behar du. Bai, eskerrik asko, Alison, eta orain, Germani egingo diogu galdera eskualdeen batzordea aipatu duzu. Van Rompuy jauna, nola sartzen da hau guztia gaur egun dagoen arkitektura horretan? Europar Batasunean, jadanik badugu erakunde bat eskualdean ordezkaria dena. Ez alda behar bada arriskutsua, nolabait bereiztea botere legegileen arteko eskualdeen artean eta botere legegileak ez dituzten eskualdeen artean, ez aldago arrisku bat. Mikrofonoa ireki mesedez. Bai, eskualdeen batzorde bat dugu Europan. Eta hori Lisboako itunean agertzen da, baina eskualdeko batzordeak hasiera eman dio ekitaldi ariketa bati, gogoeta bat hasi du, jakiteko zein den bere papera. Eta jadanik esan da, eginkizun hori hobetu egin daitekeela eta asko gainera horregatik eskualdeen batzordea parte hartzen ari da Europako etorkizunari buruzko konferentzian modu dinamikoan bere eginkizuna indartzeko eta aldi berean eskualdeen batzordeak beste ariketa bat egin behar du, barne ariketa bat egin behar du batzordea jakiteko nola hobetu bere eraginkortasuna. Eta baita ere hobetzeko ze inpaktu izan dezakeen kanpoan. Eta batzordeak askoz ere eraginkorragoa izan dadin barne mailan. Eta ariketa hau beharrezkoa da, aitortu egin du eskualdeko batzordeak. Ni alare beldur naiz, kanal banandu bat izatea, harreman zuzenen bananduak izatea eskualdeen artean, hau da, botere legila duten eskualdeen artean eta ez dutenen artean, eta gero gainea eskualdeen batzordeak bizate ditu. Lehenik eta behin herrialde batzuetan oso zaila izango da aukeratzea parte arte dezaketen eskualdeen artean, kanal banandu honetan, hau da, erakundeen eta organoen artean, alanek esan duen bezala, Korsikaren kasua hor dago, imaginatu dezaket badirela beste eskualde batzuk Frantzian, pozik ez direnak egongo aukera horrekin. Adibidez, Austrian ere komplikatua izango litzateke. Besteak beste, beraz, barne eztabaida bat dago herrialde horietan guztietan. Eta hori provokatu egiten du horrek, eta ezer ezean gelditu liteke. Eta bigarren saio bat egin genezake.
Hau da, botere legegileak dituzten eskualdeen batzordearen barruan, behar bada bere estatusa handitu dezakete eskualdeen batzordearen barruan. Botere legegiledunak. Beraz, horretarako mereziko luke eztabaida mota hori eukitzea eskualdeen batzordearen barruan. Noski, gainera, eztabaida bat egongo da lehen mailako eskualdeen edo bigarren mailako eskualdeen artean kontu zibili behar dugu eta kontziente izan behar dugu arazo honetaz. Baina eztabaida hau nire ustez merezi du egitea jaketeko nora garamatzan. Nik pertsonalki uste dut lan egin behar dugula, alden neurrian, gaur egungo egituren barruan emaitza bat lortzeko. Eta pragmatiko egiak izan gabe, hori esan nahi nuke, hau da lan egin behar dugu eskualdeko batzordearen barruan, haren boterak erabiliz, baina batzordearen barruan nolabait indartu egin behar da botere legegileak duten eskualdeen eginkizuna, eta esan dezaket, Flandriakoa naiz, flamenkoa naiz, eta ni egon nintzen Flandriako komunitatea sortu zenaren hasiera horretan, baina bai argudioak daude indartzeko botere legegileak duten eskualdeak. Beti ere eskualdeen batzordearen barruan, eta kanal berezi bat sortuz. Nik uste dut ez dela zaila izango, baizik eta ezinezkoa ere bai. Beraz, pragmatikoak izan behar dugu eskualdeen ahotsa hobeto entzun dadin Europan, orain arte entzun dena baina hobeto. Azken 30 urteetan entzun dena baina hobeto. Ni egia esan inspiratu egiten naiz. Behar bada, nik ikusten ditudan muga politikoak hauek dira. Nik lortu nahi nuke soluzio bat aurkitzea muga hoien aurrean. Nik nahi dut eskualdeek hobeto parte hartu dezaten eta gehiago parte hartu dezaten erabaki hartzeetan Europar Batasunean iraganean baino gehiago. Eta azken iruzkin bat. Eta tokiko agintariak dira onenak elkarrezketa hori abian jartzeko herritarrekin batera. Eta hautesleak, eskualdeko eta tokiko hautesleak, lehen mailan daude, lehen lerroan daudela esan dezakegu. Eta elkarrizketa zuzen bat sor dezakete herritarrekin. Eta noski, beraiek ere entzunak izan behar dute beren estatukideen aldetik, eta baita ere Europar Batasunaren aldetik. Baina asmo berri horretan, saiakera berri horretan, demokrazia indartsu eta deliberatibo bat izateko ahalegin horretan, herritarrek parte hartu ahal dezaten, egiteko modu honena da eskualdeko eta tokiko agintariei kontsulta eginez, eta haiei eskatuz gehiago parte har dezaten. Ze gehiago ezagutzen ditutu, hobeto ezagutzen dituzte herritarrak eta beraiek antolatu dezakete hau hobeto. Nik indar ingune handia ikusten du demokrazia indartu ahal izateko agintaritza eskualdeko eta tokiko agintarien aldetik. Eskerrik asko, Herman. Txateko galdera batzuk erantzun dituzu. Bertan aipatu da nola hobe daitekeen herritarren parte hartzea. Aipatu da nola antolatu behar diren eskualdeak. Eta orain, alani hitz egingo diot. Gustatuko litzaidake galdera bat egitea. Zuretzat, zein da oztopo nagusia edo zeintzuk dira oztopo nagusiak aldaketarako gobernantza lortzeko maila anitzean? Uste duzu estatukideak prest daudela beharrezko aldaketak bultzatzeko? Zer uste duzu? En ce qui concerne les obstacles, comme je l'indiquais tout à l'heure, nous avons rencontré la première fois... Oztopoi dagokienez, nire hitzaldian esan dudan bezala, lehenengo aldiz jorratu genuen arazo hau Europaren etorkizunari buruzko konbentzioan. Eta lehenengo aldi horretan ikusi genuen estatukide batzuk aurka zeudela. Bere garaian egia da, testuinguru politikoa oso desberdina zela. Espainian, adibidez, egoera
oso zaila zegoen, oso konplexua zen Euskal Herriko egoera adibidez, eta zegoelako momentu hartan. Cette situation est maintenant terminée et que sous l'impulsion du lehendakari du... Zorionez, egoera hori, bukatu eginda, amaitu da dagoeneko, eta Iñigo Urkullu lehendakariak oso paper garrantzitsua izan du, bultzatu duelako berriro ere ekimen hau, bitxia da. Ekimenak bere jatorria dauka eskualde horretan eta eskualde horrek hasieran oso egoera zaila eta konplexua bizi izan zuen. Pentsatu behar dugu, herrialde batzuk oso zentralizatuta daudela. Herrialde horiek beldur dira, mugimenduen beldur dira. Dezentralizazioaren aldeko mugimenduen beldur dira batzuk. Lehen, aipatu dugu hori eta herrialde batzuek kezkak dituzte, zalantzak dituzte nire herrialdean, adibidez, Frantzian proposatzen dugunean horrelako zerbait egitea, hau da, proposatzen dugunean ahots handiagoa ematea eskualdei eta eskualdeak jartzea lehenengo ilaran edo erdigunean, jakobinoak adibidez, aipatu izan dituzte arrazoi historikoak jakobinoek eta gogorarazten dute Frantziako Errepublikaren konstituzioan lehenengo artikuluan aipatzen dela Frantzia zatiezina den herrialde bezala. Horrela jasotzen da konstituzioan eta batasuna eta uniformitatean hasten dira Frantzian. Eta hori akats larria da, oinarrizkoa gainera. Ni ziur nago pertsonalki, aldi berrian gaudela, hau da, Europa mailan egia dena edo Europa mailan ikusten hasi dena edo nazio mailan ikusten hasi dena batasuna eta aniztasuna ikusten hasi dira herriaren abantaila gisa, indartu behar direla, batasuna eta dibertsitatea. Ez dira baztertzaileak, ez dira kontrajarriak. Egia da, eztabaida irekita dagoela oraindik ere, eta horrela jarraituko duela. Izan ere, eztabaida hori garatu behar dugu Europa mailan eta jarraitu beharko dugu aurre egiten. Jarraitu beharko dugu kezkei aurre egiten eta zalantzei aurre egiten. Estatukide batzuek zalantzak dituztelako. Adibide bat emango dut. 80ko hamarkadan Europako gaietarako ministroa izan nintzen, Frantzian. Berlingo muroa erori ostean izan zen hori eta ekialdeko Europako herrialdeek askatasuna bizi izan zuten berriro ere. Eta herrialde horien arazo batzuk lotuta zeuden minoria erlijiosoekin eta etnikoekin. Eta guk asko lagundu genien herrialde horiei eta lagundu genien hain zuzen ere bat egiteko esparru konferentziarekin. Hala, minorien eskubideak jorratu genituen, nazio mailako minorien eskubideak jorratu genituen konferentzia horretan eta nik bizitatu nituen herrialde horiek guztiak konbentzitzeko esparru konbentzioa sinatzeko minorien inguruan. Hala eta guztiz ere, egia esan, Frantziak ez du sinatu edo berretzi konbentzioa, izan ere Frantziak ez du uste minoriarik dagoenik Frantzian nire herrialdean. Beraz, lan pedagogiko handia egiten jarraitu behar dugu. Hala eta guztiz ere, nik uste dut txip aldatu dela, nik uste dut pentsamoldeak aldatu direla, eta hasieran esan bezala, nire aurkezpenaren hasieran esan bezala, joera bat nabarmendu da azkenengo 20 urteotan, eta hurbilketa joera izan da. Hau da, eskumenak transferitzeko joera bat egon da azkenengo urteotan, eskualde mailara antz eta tokiko mailara antz, eta aukera ematen badidazue beste zerbait esan nahi dut. Gustatuko litzaidake zerbait aipatzea. Niretzat hori oso egokia da. Oso garrantzitsua da egiten ari garen ariketa honetarako. Eskualdeok, ari gara, ariketa hori egiten botere legegileak ditugunok, noski. Eta gustatuko litzaidake esatea harremanetatik harago, hau da, Europar Batasunarekiko harremanetatik harago, badagoela beste aukera bat. Aukera dago eskualdek batera lan egiteko. Eta Hermanek aipatu izan du bere hitzaldian garrantzitsua dela
eskualdeak elkarlanean aritzea hobeto. Eta hori egin behar dute eskualdeen lantaldean. Eztabaida hori ireki behar da. Eta bere analizian nire ustez oso interesgarria izan da. Eta berriro ere esan nahi dut. Garrantzitsua da. Garrantzitsua da ikastea. Esperientzietatik ikasi behar dugu eskualdeek esperientziak izan dituzte. Eta horietatik ikasi behar da. Deigarria da, adibidez, Europar Batasunean, herrialde batzuk egotea, zeinek mespresatzen duten nolabait esatearren, zeintzuk diren trukearen abantaiak, esperientziak trukatzearen abantaiak ez dituzte balioztatzen. Oso garrantzitsua da esperientzietatik ikastea, gure ondokoen esperientzietatik ikasi beharko genuke, arrakasta kasuetatik ikasi beharko genuke. Eta orain, aukera badaukat gustatuko litzaidake bi adibide ematea. Gaiak oso desberdinak dira, baina gustatuko litzaidake horiek ematea ikaskuntzaren inguruan. Apur bat ez du gabiltza denborari dagokionez. Bai, laburitz egingo dut eta bukatzera noa. Gustatuko litzaidake adibide batzuk ematea. Irakaskuntza aipatu nahi dut. Adibidez, Frantzian urte asko daramatzagu gure irakaskuntza sistema hobetzeko. Eta egia da ikusi dugula eskualde eta herrialde batzuek garatu dutela bere hezkuntza sistema erabat. Eta guk ikasi behar dugu horiengandik. Eta beste adibide bat da inmigranteen eta minorien integrazioa, desplazatutakoen integrazioa eta gizarteratzea. Probintzia batzuek, eskualde batzuek oso ondo egin dute, hau da, minoriak integratu dituzte eta beste batzuek ez. Beraz, elkarrekin ikasi behar dugu, elkarrengandik ikasi behar dugu, batera lan egin behar dugu eta elkarrengandik ikasten badugu hobeto eta eraginkortasun handiagoarekin operatu ahalko dugu eta Europako politika hobeak lortuko ditugu. Besterik gabe elkarrekin lan egiten badugu hobeto jardungo dugu. Eskerrik asko eta barkatu moztu izanagatik zure hitzaldia. Hala eta guztiz ere, ez du gabiltza denboraz eta azkenengo partera joan behar gara orain. Azkenengo partean adierazpenak entzungo ditugu. Hala, eskualdetako presidenteek adierazpenak egingo dituzte eta eskualde horiek botere legegileak dituzte, noski bakoitzak 3 minutu izango ditu eta hasiko gara zuzeneko esku hartze barekin. Henry Jansenek hitz egingo du. Alandeko presidente ordea da. Eskerrik asko benetan. Saiatuko naiz nire kamera aktibatzen eta ez dakit zuek kontrolatzen duzuen edo guk, baina bai, hemen dago, ondo ikusten zaitugu. Aurrera, mila esker moderatzailea baieztatzearren, laguna Jaun Andreak. Eskerrik asko ere bai Euskal Herriko lankidei eta eskerrik asko ekitaldi garrantzitsu hau antolatzeagatik hain zuzen ere. Aurten, Alan Uharteek bere autonomiaren 100 urteak ospatzen dituzte eta gure autonomiarako bidea ez da erraza izan. Eta horren azken emaitza Nazioen Ligaren konpromiso bat da eta hori lortu genuen Genevan. Eta bai, egia da, 1981an Suediako erresumarekin bat egitea eragotzi zigutela. Hala eta guztiz ere, 1981an egindako bileran denok egon ginela oso triste. Hala eta guztiz ere, ulertu genuen beharrezkoa zela lan egiten jarraitzea eta hori egin dugu izan ere alandarrek eta hori egin dugu autonomiari esker. Autonomiari esker, lankidetza espiritu sendo batek osatutako gizartea eraiki ahal izan dugu. Izan ere, beti egonda oso lotura argia erabakigileen eta herritarren artean. Eta guk uste dugu harreman hori bere bizikoa dela, horrela eraiki ahal izateko gizarte erabat demokratikoa. Eta irakasgai hori ikasi ahal izan dugu azkenengo urteotan eta Europar Batasunak ikasi beharko luke hori. Gu nazio merkantilak gara eta nazioarteko lankidetza gure denean dago. Guretzat lankidetza funtsezkoa da eta guretzat berebizikoa da Europar Batasunarekin elkarlanean aritzea. Gu Europar Batasuneko kide eraikitzaile esan nahi dugu. Hala eta guztiz ere argi dago zulo beltz handia dagoela Europar Batasunean erabakiak hartzeari dagokionez. Hala, Europar Batasun desberdina behar dugu, zeinean estatukideek islatuko duten errealitatea lurraldeari dagokionez, noski. Guretzat
Alan uharteetan eta botere legegileak dituzten beste eskualde batzuetan asko dago hobetzeke oraindik ere. Herritarrak sentitzen dira tokiko erakundeengandik hurbil eta eskualde agintaritzengandik hurbil, baina Europar Batasunean hartzen diren erabakietatik urrun sentitzen dira. Europako ordezkariak lagunak, jaun-andreok, garaia da Europar Batasun hobea sustatzeko. Europar Batasun horretan subsidiariotasun printzipioa kontzeptu teoriko bat ez ezik benetako printzipio gidari bat izango da. Hala, Europar Batasun horretan eskualde autonomia errespetatzeko duen betebeharra argia izango da. Hau da, tratatuen testua erabat beteko duen Europar Batasun bat behar da. Erabakiak hartzeko prozesuan gobernu maila guztiek benetako ahotsa izango duten Europar Batasuna behar dugu. Horrela, Europar Batasuna eraginkorragoa izango da eta legitimitate handiagoa izango du, eta gu Alan uharteetan prest gaude behar den guztia egiteko aldaketa hori bultzatzeko, eta ziur nago nirekin dauden kideek berbera pentsatzen dutela. Beraz, egin dezagun lehenengo parlamentuak Alan den egindakoa, ekin diezaiogun lanari. Mila esker zuen arretagatik, mila esker, oso ondo. Orain, pasako gara beste mezu batzuk entzutera, mezu desberdinak bidali dizkigute bideoan, eta hasiko gara Azoreseko presidentearen bideoarekin. Uma saudação a todos os que participam neste evento de alto nível organizado pelo País Basco, pelo European Policy Center. Eskerrik asko antolatzeagatik. Este evento que procura fazer uma grande reflexão neste quadro da Conferência sobre o Futuro da Europa. Nos Açores, e a partir dos Açores, os estímulos para o sucesso dos trabalhos. Nós somos uma região que, com certeza, no quadro de uma União Europeia, verdadeiramente uma Europa de regiões, que é uma região robusta, com poderes legislativos, com parlamento próprio, tem especial sensibilidade para esta reflexão. O princípio da subsidiariedade é um bom exemplo de que as decisões possam ser não só refletidas, como também aplicadas por aqueles que estão mais próximos das populações. As regiões robustas têm de ter, por isso, uma responsabilidade e uma oportunidade de serem valorizadas na audição por parte das políticas da União Europeia e das instituições europeias. Nós temos bom exemplo. Os programas POSEI, que são uma relação direta entre as grandes opções da União vocacionadas para as regiões. Somos todos iguais no quadro, aliás, do Comitê das Regiões, mas também muito diferentes nas nossas especificidades. É preciso valorizar esta ideia das regiões robustas. Queria, aliás, em nome dos Açores, deixar aqui também um rapto e um convite. Que possamos, da próxima vez, já não pela via digital, mas pela via presencial, fazer um encontro de reforço desta reflexão nos Açores. Oso garrantzitsua da hausnarketa hori bultzatzea eta konferentzia horretan gure errealitate politikoa islatzea. Horrela, gure integrazioa bultzatuko dugu Europar Batasunean. Lan ona izan dezazuela, mila esker. Thank you very much. Now turning to Francina Armengol, who is the president of the Balearic Islands. Eskerrik asko, orain Balear uharteetara goaz. Balear uharteetan argi daukagu eskualde garatzeko eta baterako proiektua bultzatzeko garrantzitsuak direla elkarrizketa eta partaidetza, baina batez ere hurbiltasuna oso garrantzitsua da bertako herritar eta lurraldeak entzuteko. Botere legegilea dugun eskualdeak ia Europar Batasunaren herritarren erdia gara, eta gaurkoa bezalako ekitaldiak abagune paregabea dira ez soilik eskualdeen etorkizunaz hitz egiteko, baizik eta esfortzuak batzeko eta gure herritarren
ahotsa entzunarazteko Europako erakundeetan. Mundu globalizatu batean bizi gara eta pandemia honek are gehiago utzi du agerian hori. Batasunak aurre egin beharreko erronkak globalak dira gaur egun, baina horiek tokiko ondorioak dituzte. Eta garrantzitsua da gure eskualdeek ahalik eta egokitzapen instituzionalik onena izatea Europar Batasunaren arkitekturan. Erantzunak beraz tokitik jorratu behar dira, pertsonengandik hurbilen dauden administrazioi entzunez. Zentzu horretan, Balears bezalako eskualde batentzat berebizikoa da bi erronkari aurre egitea. Lehena, uhartetasuna da. Gure enpresei, herritarrei eta zerbitzu publikoei eragiten dizkien gainkostu ezari naiz. Horregatik hain zuzen ere, lan egiten dugu Europak uhartetasunaren estatutu bat onar dezan. Europar Batasunean 15 milioi herritarren aurrera bideari laguntzeko. Bigarren erronka ingurumenarekin lotutakoa da. Are gehiago gurea bezalako klima aldaketaren aurrean hain kaltebera den lurralde batean. Hemen, lege eta neurri aitzindariak bultzatu ditugu, baina Europar Batasunetik eta koordinazio legegiletik soilik ezabatu ahal izango ditugu plastikoa gure itsasoetatik. Horrela, lehenago murriztu ahal izango ditugu planeta kutsatzen duten isuriak eta gure helburuak modu eraginkorrean lortu ahal izango ditugu. Europaren etorkizunari buruzko konferentzia aukera paregabea da botere legegileak ditugun eskualdeak nahi dugun Europaren diseinuan sar daitezen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Orain hitza emango diogu Kataluniako presidenteari. Eskerrik asko Urkullu lehendakariari eta Eusko Jaurlaritzari batera antolatzeagatik ekitaldi hau eta eskerrik asko Europako Kontseiluaren presidente ohiari, Alain Lamassuri eta eskualdeetako presidente desberdinei. Eskerrik asko parte hartzeagatik. Katalunia beti egon da konprometituta mugarik gabeko Europar Batasun batekin. Hurbilago egon behar da herritarrengandik eta horren beste errespetu handiagoa izan beharko du herriekin. Hala, joera bat sortu dugu deszentralizatzeko Europa politikak. Hala, Next Generation funtsak adibide bat dira, eta horrek erakusten du estatukideen arteko politikak eraginkorra egingo duela. Horregatik, aldarrikatzen dugu eskualde mailako agintaritzen papera botere legegileei dagokienez. Askotan, horiek lotuta daude Europar Batasunaren politikekin. Eta hori gertatzen da deszentralizatutako eskualdetan ere bai. Hala, maila anitzeko gobernantzaren printzipioak eta subsidiariotasun printzipioak oso garrantzitsuak dira. Enpresekin, elkarteekin, herritarrekin lan egiteko bere premiak ezagutzeko. Horrela, Europako politikak eraginkorragoak izango dira eta eragin handiagoa izango dute lurraldean eta gizartean. Hala, Europaren etorkizunari buruzko konferentzia abagune bat da. Abagune bat da, botere legegileak dituzten eskualdeek bete beharreko zeregina duten etorkizunen diseinuan eta ezarpenean. Horrela, maila anitzeko gobernantza eraginkorra bermatuko dugu. Horrela, Europa bere maila guztietan ordezkatuko da. Eta gainera, horrela bermatuko da Europako politiken aplikazio eraginkorragoa. Sarritan, botere legegilea duten eskualdeek Europako araudia betearazteko ardura dute. Eta hori egin behar dute gure lurraldeetan. Tokian bertan aldatzeko eragileak gara eta dira. Europar Batasunaren parte integral gisa. Europaren etorkizuna gure etorkizuna da. Eta bertan ahotsa izan behar dugu. Horrela bakarrik lortuko dugu herritarrengandik gertuago dagoen Europa eta generalitatetik eskualdekin lan egin nahi dugu. Kezka horiek partekatzen ditugulako eta ondorioz, kideen joera iraultzen lagundu nahi dugu deszentralizatzeko gure erabakiak. Alferrik galdu ezin dugun aukera baten aurrean gaude. Europarrak garenez, eta ziur gaudenez, eta konbentzituta gaudenez, elkarlanean jarraituko dugu, ez bakarrik agintariekin, baizik eta Europako erakunde guztiekin. COVID-19 ondoren eraiki dezagun Europa sozial, berde eta ekonomiko indartsuagoa. Mila esker. Thank you very much. Now turning to the president of the regional. Eskerrik asko. Orain.
Korzegako asanblada nagusiaren hitzaldia entzungo dugu, jaun-andreok, presidente agurgarriak, kide agurgarriak, parlamentuko kideak, lehendakaria, lagunak. Gustatuko litzaidake abagune hau baliatzea, nire desirarik onenak oparitzeko 2022-ako. Espero dut zorionez betetako urtea izatea eta aukera izatea elkarrekin lan egiteko. Horrela, gure proiektua gauzatzeko. Bakea eta osasuna opa dizkizuet eta mezua oso garrantzitsua da pandemia garaian. Eskerrik asko gonbidatu izanagatik behatzaile gisa. Eskerrik asko bereziki Urkullu lehendakariari eta Marian Elorza. Eskerrik asko bereziki lantaldea sortu izanagatik. Eskerrik asko Euskadiri eta bere Bruselako ordezkaritzari egindako esfortzuengatik, izan ere esfortzuak egin dituzte ekimena behar bezala betetzeko. Korsega behatzailea izan da eta babesten ditu baterako adierazpenaren helburuak. Eta eskualden lantaldeko kide gisa eta presidente orde gisa gustatuko litzaidake eskari horiek parlamentuetara eramatea, nazio mailako parlamentuetara, eta hori egin daiteke gure diputatuen bidez. Dakizuen bezala, zuen eskualdeak eta RL guretzat inspirazio iturri dira, hala jarraitu beharreko bidearen inspirazio iturri dira, autonomia lortzeko, eskubide guztiak dituen autonomia lortzeko, eta batez ere gure bezalako kasuetan hori bermatzeko, gure eskualdea uharte bat da, uharte bat gara, eta guk lan egiten dugu, hain zuzen ere hori bultzatzeko, uhartetasuna bultzatzeko, guk lan egin nahi dugu, elkarrekin lan egin nahi dugu eskualdeekin, botere legegileak dituzten eskualdeekin lan egin nahi dugu, eta zuekin lan egin nahi dugu RLG-en esparruan. Horrek laguntzen digu gure proiektua sustatzen. Ziur gaude eskualdeek oso paper garrantzitsua dutela Europan eta ahotsa izan behar dutela. Eta orain hitza eman behar diogu Flandriako ministro presidenteari, Jan Jamboni. Eskerrik asko ekitaldi antolatzeagatik. Eskerrik asko ere bai panelistak guztiei. Ekitaldi honek RLG-en helburua islatzen du. Eskualdeak inplikatu nahi dira, botere legegileak dituztenak inplikatu nahi dira, erabakiak hartzeko prozesuan Europar Batasunaren barruan. RLG-ek batzen ditu eskualdeak eta hori egiten du modu aktiboagoan laguntzeko etorkizunean, Europaren etorkizunean, eta hori egiten du ikuspegi inklusibo batetik, modu eraikitzaile batean. Flandria inplikatuta dago posizio hori indartzean, eta Europar Batasuna ezin da existitu eskualderik gabe. Horregatik, hain zuzen ere, niretzat plazera da zuekin egotea. Hala, hemen nago, Gobernu flamenkoaren izenean, eta niretzat plazera da, berriro ere gustatuko litzaidake eskerrak ematea ekimenagatik. Europaren etorkizunari buruzko konferentziak aukera eman zigun mezu hori errepikatzeko, eta hori entzunerazteko indar handiz Europa osoan, txoko guztietan. Hala, konferentziak plataforma bat eskaintzen digu, eskariak entzuteko, gomendioak entzuteko, herritar Europarren eskariak entzuteko, eskualden papera Europar Batasunean oso garrantzitsua da, eta askotan ez da kontuan hartzen, ez da entzuten behar beste. Eskualdeak hor daude, herritarrak dauden lekuan daude eskualdeak, hurbil daude herritarrengandik, eta horregatik da garrantzitsua horiek entzutea. Horiek entzutean, entzuten ditugulako herritarren kezka, gomendioak, iradokizunak, eta Europako politikak martxan jartzen dira benetan eskualdeetan, eta bertan ezagutza aditua dago, eskualdeek bere biziko papera egin behar dute, eta hori egin behar dute Europar Batasunaren baitan. Hala, nik ez zaituztet konbentzitu behar, izan ere, zuek mezu hori helarazten duzue, etengabe, ezin dugu soilik defendatu ikuspegi deszentralizatua. Ikusi dugu, bere bizikoa dela, eta oso garrantzitsua dela deszentralizatutako ikuspegia edukitzea zentralizatuaz gain. Ikusten dugu herrialde batzuetan eskualdeek badutela paper garrantzitsuagoa. Hori ikusi izan dugu. Beste herrialde batzuk oso deszentralizatuta daude oraindik ere, eta lan egiten jarraitu behar dugu gure mezua indarrez helarazteko. Gure mezua baterakoa bada eta bakarra bada indar handiagoarekin entzungo da Europa osoan. Hala, Flandriak RLG-en esfortzuak babesten ditu eskualdeen implikazio handiagoa lortzeko, botere legegileak dituzten implikazioa sustatu nahi da. Eta maila anitzeko gobernantzan parte hartzea nahi dugu, besterik gabe, gustatuko litzaidake berriro ere eskerrak ematea ekimenagatik. Gogotsunago, zuekin lan egiten jarraitzeko, etorkizuneko
relegen ekimenetan, eta hori egingo dugu Europar Batasuna indartzeko. Mila esker, mila esker, mila esker. Eta azkenik, hitza emango diogu Simon Puetzi. Bera da, Valentziako gobernuko presidentea, nahi duzunean. Ordezkariak, Europako eskualdeen ordezkariak eta parlamentuen ordezkariak egunon. Egunon guztioi eta eskerrik asko aukera emateagatik foro honetan parte hartzeko. Europa bere eskualdeak dira. Nork pentsatzen zuen txikiagoak ginela eskualdeak, instantzia txikiagoak ginela. Nork uste zuen Europa eraikita zegoela jada? Lagun nagurgarriak. Pandemiak dena aldatu du erabat. Krisi honek gure ikuspegi federalizatzailea indartzearen egokitasuna islatu digu. Bilakaera horrek eskualdeek Europar Batasunean duten zeregina dinamizatzen du. Duela 2 urtetik hona, eskualdeek protagonismo itzela izan dute COVID-aren babes neurrietan, txertaketaren prozesuan eta susperraldi ekonomikoan ere bai. Beraz, errealitate horrekin bat etorriz, premiazkoa da eskualdeen onarpen handiagoa izatea kontsulta prozesuan, erabakiak hartzeko prozesuan eta ekintza politikoan ere bai. Beharrezkoa da Europa berri baterantz joatea. Horrela, aro berri batera joango gara. Eta gaur, mekanismo berri bat kontuan hartzea proposatzen dut. Bada garaia, Lisboako tratatutik harago joateko. Garaia da eskualdeek maila anitzeko gobernantza deszentralizatuagoa lortzen laguntzeko. Lagunok, zentralismo bat bera ere ez da inteligentea, ez gure eskualdeetan, ez gure estatuetan, ez da batasunean ere. Bada garaia eskualdeek parte hartze zehatzagoa eta errealagoa izan dezaten. Kontua ez da soilik demokrazia luzatzea, hori ez da kontua. Kontua ere bada eraginkortasuna irabaztea eta handitzea. Lander baten, eskualde baten edo autonomia erkidego baten hurbiltasunetik erronkak hobeto konpontzen dira. Europa bere estatuen ikuspegi federalean oinarritzen da eta hala izan behar bada, Europak beste urrats bat eman behar du eta beste eskualdeekiko ikuskera federala handitu beharko luke. Ildo horretatik, gaur, Valentziako erkidegoko presidente naizen aldetik, legegintzako eskumena duten eskualden sareari dei egiten diot. Proposatzen dut politika publikoen Europako eskualde foro bat eratzea. Foro hori egonkorra izango da eta esperientzia berritzaileak partekatzeko aukera emango digu eta beste eskualde batzuetan arrakastaz errepika daitezkeen esperientziak izango dira. Arreta berezia eskainiko zaio Europako funtsak gauzatzeari. Kontu hori bere bizikoa da, garrantzia itzela dauka gai horrek Europa osoak aurrera egiteko, eta bai, oso konplexua da, Abagune hamarkada honetan bere bizikoa delako eta Valentziako erkidegoa eskain egin da foroaren egoitza gisa, hau da, nik eskaintzen dizuet foroaren egoitza gisa, eta horrela, Europa eskualde bakoitzera eta herritar bakoitzera hurbiltzen lagunduko duen topaketa sortuko dugu, eta bilduko gara tentzio zentrifugoen eta nazional populismoen aurka. Gure interesak defendatuko ditugu, besteen interesak defendatuko ditugu horrela eta guztian interesak defendatuko ditugu, interes komunak. Izan ere, edo Europak denok gara, edo Europa ez da nahi dugun Europa izango. Eskerrik asko zuen arretagatik eta jaso ezazue agur bero bat Mediterraneoaren alde honetik. Alde honetatik, mila esker. Thank you very much. It's very difficult to draw conclusions from such a broad and interesting. Eskerrik asko, oso zaila da ondorioak ateratzea, eztabaida oso aberatsa izan da, baina gauza bat argi geratu da. Gai hau bere bizikoa da, hori argi geratu da, eta horretan lan egin behar dugu. Beharrezkoa da, eztabaida bat bultzatzea. Horrela, gobernantza hobea sortzeko maila anitzeko gobernantza Europar Batasunean, eta horrela aukera izango dugu gobernantza maila desberdinak inplikatzeko. Baita herritarrak ere, horrela inplikatuko ditugu elkarrizketetan, eztabaidetan, eta Europaren etorkizunari buruzko eztabaidan ere bai inplikatu ahalko ditugu. Iradokizun oso eraikitzaileak entzun ditugu, egin daitekenaren inguruan helburu horiek lortzeko. Eta gustatuko litzaidake elkarrizketa honekin jarraitzea etorkizunean. Jarraitutasuna emango diogu, noski. Eta nire ondorio hau ze da.
Hau da, hauz ez da amaiera, hasiera da. Eta hori da nire ondorio nagusia. Benetan, eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari eta Iñigo Urkullu lehendakariari. Eskerrik asko. Eskerrik asko aukera ematearren hemen egoteko, aukera eman digute bilera hau antolatzeko. Eskerrik asko babesa emateagatik EPC-ek idatzitako txostenari. Eskerrik asko hori babesteagatik. Eskerrik asko EPC-ko taldeari. Eskerrik asko horiei bere lanagatik. Lan hori egin dute txostena idazteko eta hori oso garrantzitsua izan da. Eskerrik asko bereziki Alisoni eta eskerrik asko islari guztioi. Eskerrik asko hitza hartu izanagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko presidenteoi, eskerrik asko ordezkariei, eskualdeetako ordezkariei, botere legegileak dituzten eskualdeen ordezkariei. Eta azkenik, gustatuko litzaidake eskerrak ematea publikoari. Eskerrik asko publikoari bat egin izanagatik elkarrizketa honekin. Eskerrik asko interesa izanagatik gai honen inguruan. Asko gustatuko litzaidake jarraitzea elkarrizketa honekin etorkizunean. Mila esker guztioi.